Kaixo, bideo honetan, itxingo dugu apur bat, zein dan 8. biro aplikazioa daukaguna, bideo esperientzia, B-tentzioko kuadroak, armairuak identifikatzea eta muntatzeko prozesua erakusten duena. Bale, hemen daukazu gure transparentzietan deskribapen arina, aplikazio honen helburua ikasleak B-tentzioko armairu bateko elementu nagoziekin ohitzea da, baita elementu horiek dagozkien eskema elektrikoetan identifikatzea ere. Bale? Guztietan bezala, badaukazu hemen bideo bat erakusten duena hasieratik bukaeraraino esperientzia osoa, nunbaiten trabatuta geratzen baldin bazarie, ona sartu ahal izango duzue eta ikusi zein behar den aurrera egiteko, bale? Batzutan gertatu daiteken zerbait dalako, bale? Nere gomendioa da, zuek lehendabizi hasieratik bukaeraraino esperientzia bizitzea, bai? Elektrizitatearen inguruko esperientzia daukagu, bai? Hau nahiko esperientzi popularra eta sakona daukagu, bale? Interesgarria benetan. Eta hemen daukazue gida, bai? Idatzizko gida baten, osapur bat, hemen kontatzen da izena azaltzen duena, bai? Baina, bueno, zein da aplikazio honen helburua? Bale, aplikazio honen helburua ikasleak B-tentzioko armairu baten elementu nagusiak ezagutzea eta dagozkien eskema elektrikoetan identifikatzen jakitea da. Horretarako, hainbat elementu aipatuko dira, eta ikasleek identifikatu egin beharko ditu, bai instalazioan, bai eskema elektrikoan ere. Elementu hauek dira identifikatu behar direnak. Etengailu diferentziala, fusiblea, etengabilu orokorra, lehenengo transformadorea, bigarren transformadorea, lehenengo elikatze iturria, bigarren elikatze iturria, larrialdi ziza, KF30 segurtasun RL, Power On Start pulsadorea, KS1, KS2 Finder markako RLak, bale? KE1, RL, eta hainbat gauza, bai? Hemen dituze elementu guztiak, bale? Oso interesgarria, bale? Teistingurua, bale? Gaude kokatuta instalazio industrial batean, eta instalazio horretako alde batean B-tentzioko armairu bat dago makina bati konektatuta. Bale, gero beti bezala irakasten digute biro single playerraren kontrolak zeintzun diren, bale? AWSD mugitzeko aurreratzera eskuma eskerra. Klik! Zaguarekin, ezkerreko zaguarekin, akzioa egiteko, interakzioa egiteko. Eskumako botoiarekin, lagore tamar, radutako giroa ingo dugu, bale? Kamarak, automatikoki giratzeko, bale? Shift egan egiteko, eta control hemen bera juteko, bale? Makurtzeko. G, zapalduta izanez gero, grab egingo dugu, ezkerreko eskuarekin. H-a, zapalduz gero, zapalduta izan ez gero, grabingo dugu eskumako botoiarekin, bale? Eta tea zapaltzen badugu, botatzen dugu, bai? Lekuan askatzeko, tekla askatzen dugu eta geratzen dago ejetu gaur. Baina botatzeko urrun tea erabiliko dugu, bale? Gero, biro menuan sakatuz gero, teleporta eta audioa jarri dezakegu, teleporta egiteko, hor, puntu horretara juteko balio du, zuzenean, eta ez mugimenduarekin bat juteko, azkarra juteko, bale? Eta, bueno, komentatu duguna, klika interakzioa, elementu bat ukitzea, bale? Hartza G, edo H, bale? Eta, gure kasuan, errealitate virtualako betaurrekoak erabiliko ditugu, bai? Horretarako, 3 marratzo dituen botoi honek, biroko menua aterako diku. Eskuma komandan daukagu meta botoiak luze sakalduz gero, aterako zaigu aplikaziotik eta aplikazioa itzi dezakegu edo wifi-ra konektatu edo beta horrekoak ematen dizkigun aukerak ikusi ditzazkegu. Bale, mugimendua egiteko eskerreko mandoarekin setita mugituz gero aurreratzera AWSD moduan mugitzen naiz, bale? Hor bai, betiko lez. Eskumako setitak 90 gradu giroa egiteko aukera ematen dit, bai? Klak, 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 klak. Bale, gero garrantzitsua interakzioa VR-ean da gatillo honekin, bai, eskumako mandoarekin, gatilloarekin akzioa edo botoi bati emateko aukera eusten dit. Gero, zerbait hartzeko grab hori egiteko honekin, bale, gatillo honekin. Mantentzen dut zapalduta eta mugitzen dut mandoarekin batera. Nonbaiten usteko askatzen dut, bale?
Eta printzipioz hori interaktibitate dana. Vale, hemen azalduta dago. Eta hemen ja, pues, bueno, simulazioaren pausoak azaltzen dira, vale? Bideoan dituzue. Nik erakutsiko dizuet nola kargatu esperientzia biro single playerraren barruan. Eta zuek aurrera egiteko jarraitu behar dizuen prozesua hemen azalduta daukazue, vale? Ondo, bagoaz, gure biro single playerrara ejekutatzen dugu, gure erabiltzailea eta gure pasaitza sartzen dugu, eta bagaude gure biro single playerraren barruan, bai? Bertan, gure zerbitzarian ditugun aplikazioak ikusi ditzazkegu. Nik kasu honetan teknikakoan logeatuta nago, eta guk garatutako hainbat aplikazio ditu, eta garatzen ari den beste hainbat. Zuen kasuan, gutxienez, birok dakartzan batzuk izango dituzue, eta 8 hauek ere instalatuta izango dituzue, bale? Orduan, zer egin behar dut aplikazio hori ejekutatzeko? Saio edo sesio berri bat sortu beharko dut. Create new session, bale? Hau da, barkatu ja, horren beste egin ditut, B tentzioko kuadroako armairua, bale? Kargatu behar doan arroz. Baja tensión, ¿no? Baja tensión, aquí está. Armario de baja tensión, cuadro eléctrico, vale. Bai, ez da, gaiti dauz bi hemen. Bai. V2.6 bertsioarekin egindako bat dago, eta V3.0 bertsioarekin egindako bat dago. Nik zein kargatu beharko dut nire single playerrean. Beitu nire single playerra V3.1 da. Kargatu beharko dudana izango da, armario baja tensión, cuadro eléctrico V3.0. Aukeratzen dut, sortzen dut esperientzia, jeitsiko zait esperientzia nire ordenagailura, eta hemen badoka nire saioa prest. Bai, ni sartu naiteke join egin dezaket, edo norbait gonbidatu dezaket nire saioa nirekin batera egiteko, bale? Orduan, horretarako kopiatzen dut pasaitze sortzen dan hitz aleatorio hau, eta hori da, bidali behar didana emailez nire lankideari, ikasleari edo ikaskideari, edo nire enpresan gela honen barruan sartu nahi, saio honen barruan sartu nahi dudan pertsonari, eta berak sartu beharko du hori hemen barruan, bale? Eta join eman. Nik bakarrik sartuko naz, eta horra noa. Play! Bale, zer jolas nahi dut? Nik jolas nahi dut nire meta 3 betaurrekoekin, bale? Nire meta 3 betaurrekoak konektatzen ditut niri gustatzen zaidan moduan USB-C, ordenagailura USB-C edo USB 3, depende zein dan daukazuen kablea eta daukazuen ordenagailua baldin baduka USB-C porta, bai? Eta meta linkaren bitartez konektatzen da. Zer da meta linka? Azkenean meta da aplikazio bat, meta aplikazioen ordenagailen instalatuta daukat, bai? Eta ordan kablea konektatzerakoan konektatzen dira nire beta horrekoak nire ordenagailura, bale? Eta esperientzia bizitzera. Hori ze da dana, bale? Ematen diot play eta zuzenean kargatuko zait biro aplikazioa, bale? Linka konektatzerako orduan, bai? Kablea konektatzerako orduan, eman behar diot aceptar. Sin más, bale? Eta esperientzia, pues bueno, ez dut egingo dana, bideoa daukazue, baina, bueno, kargatzen dela erakutsiko dizuet. Ordua, kargatzen. Vale, eta beti, egin behar doan lehenengo gauza, esperientzia hauetan, panel honetara, eta panel honek esaten dit, aukeratzen dut lenguaia, eta esaten dit, zertan datzan esperientzia, eta hemen, hau da, abia puntua, bale? Elektroneumatikak o balbulak. Identifikatu elektroneumatiko balbulak. Muy bien, hauek dira, elektroneumatiko balbulak. Vale, eta hemen eskeman ere identifikatu beharko ditut. Hauek dira balbulak. Oso ondo. Vale, eta erranoa prozesu guztia egiten. Ni ez nazartuko prozesua egitera, ez da nire esparrua, baina hor zaudete, bale, gogoratu, klik akzion, grab honekin, eta mugimendua setitarekin, bai? Giro. Eskerrik asko, bai? Batxutan teleporta dago, eta batxutan ez. Biro menuak, bale? Eskerrik asko. Hemendik irteteko, luzez honi, quit up.